B. Hala, erori inda Peru. Linda. Mamá. Esan bihotza. Hemen biherago. Begiratu dago. Ah, bai, oso ondo. Oso ona. Wow! Sartu indala uste hori? Oso ona izan da. Maite bezala, ez da ondo ateako imagen. Zertu nahitan alidik, egon nahitake. B. Zeiato, sotil, kendu zunez kuan ere gainerik. Sotil ez B. Ordean es B.
borrokan horroin. Asierrek irabazi du. Lili, begiratu kamerai. Berago, begiratu hemen, honeak. Ose, Lili. Zuti nahi ez? Gero. Bekatu iten da, hola, bukatu da oso ondo. Ez da bukatu. Eutxin diote Peruri. Ondoan botagarritu hor. Oso ondo indute, Jotxalo, Lili. Peruri bakarrik. Peru, oso ondo. Gero esan beharko jozu. Bai, Juan.